Nola eragiten dio gorputzak bertsolariari bere jardunean eta diskursoan? Zein da bertsoaren eta fikzioaren arteko lotura? Eta gai jartzailea? Zer leku dauka gai jartzaileak bertsoaren sisteman? Galdera hoiei eta beste batzuei erantzuteko osatu dugu zenbaki monografiko hau, bertsoaren ahotsa. Bertan, Miren Artetxe, Irati Majuelo, Oian Arana eta Ainhoa Urienek idatzi dute, laurak dira, ikertzaile ez ezik, baita bertsolaritzaren sistemako kideak ere. Bertsolari zein gai jartzaile gisara. Eta horrekin guztiarekin batera, egunen gurpilean saila. Bertan, aurtengo 3 kolaboratzaileek idatzi dute. Xu Otero, Joanes Igeregi eta Zira Crespok. Eta kontrazalean, Don Campistronen irudia. Santi bate batean, bertsolariak zirtzilez inguratuta. Beti dioguna, badakizu, poliki irakurri eta ondo bizi.